Oso giro polita ikusten da, oso gauza desberdinak egiten ari dira gazteak eta tailer formatu horrek beti ahalbidetzen du partaidetza eta gazteak inplikatuta egotea, ez? Eremu digitalean bizitzea ezinbestekoa dela eta ekidin ezina dela eta batez ere dela tresnak eskuratzea guk geronek erosotasuna sentitzeko eta gure buruaren jabe sentitzeko eremu horretan ere. Guk egiten ez badugu eremu digitala euskaldunagoa beste inork ez du egingo. Oso ongi, giro ona, lehengo esperimentua sare sozialetan oso polita izan da, hori gustatu zait. Erabiltzen dut, igual kalean lagunekin musika jartzeko, eta zerbait egin barbaet egiten dut. Lagunekin nik ez naiz egoten, eta nire kuadrilla ez naiz egoten mugikorrarekin, eta helduak esaten dute hori ez dela, horregia dela, baina batzutan esageratzen dela. Hori egia da, asko esageratzen da. Ez gaude zombi. Kendu baizik eta erabili dezatela modu egoki batean, bideratzea erabilpena hori. Impresora 3D-ekin indako esku bat. Lehenengo aldia da ikuste dutela olako impresora bat funtzionatzen. Oso ondo, divertigarria. Gaitza oso entretenigarria, inditugu tailer ezberdinak, eduki kontzertua gainea, eta gauza berriak ikasi ditugu. Txalo bero bat!